Kaixo guztioi, gaur irakatsiko dizuet nola jotzen den alferraren astea. Bueno, alferraren astea da abesti bat lau esalditan banatuta dagoena, bai? Lehenengo esaldia, sol, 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 do, goiko do, mi, sol, fa, mi, re, mi, do, beko do, bale? Sol, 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 do, bai? Mi, sol, fa, mi, re, mi, do. Bai? Bueno, esaldi hori bukatzen da lehenengo pentagramaren bukaeran, baina gero falta zaigu sol bat. Bai? Azkenengo nota, lehenengo pentagramako azkenengo nota da sol. Eta sol hori da bigarren esaldiaren hasiera. Orduan, guk ikasterakoan egin behar dugu sol, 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 do, mi, sol, fa, mi, re, mi, do. Ateratzen zaigunean ondo, egingo dugu bigarren esaldia. Baina hori bakarrik ateratzen zaigunean. Bai? Bueno, nola jo behar da? Pues, esango dizuet, sol, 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 do, bai? Mi, sol, fa, mi, re, mi, do. Vale, nola jo behar dugu? Pues, ligatuta. Bai? Pieza hau da abesti bat, eta abesti bat da abesten dena. Orduan, guk abesterakoan egiten dugu ligatuta normalean, egiten dugu ligatuta. Orduan, arnasa hartzen dut, zagonki, beti bezala, eta gero, putz egiterakoan artikulatzen ditut nota guztiak, mingainarekin, beti bezala, bai, du, egingo bagenu bezala, bale? Ez dugu egiten eta ez horrelako zerbait ez. Haize korrontea botatzen dut eta ez dut mosten haize korronteari, bai? Bai? Horrexegatik oso garrantzitsua da arnasketaren kontrola edukitzea. Bueno, joko dut, sol, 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 do, mi, sol, fa, mi, re, mi, do, bai? Venga, va. Vale? Jo esaldia, hainbat aldiz, ondo atera arte, vale? Sol, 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 do, mi, sol, fa, mi, re, mi, do. Kontuz, beko notetan, soinua, bai? Zulo guztiak ondo estalita eduki behar dugu, indarra handia egin gabe, baina, bai, kontrolpean eduki behar dugu hori. Eta gero, beko notei ez zai eman behar haize handirik, bai? Suabe, putz egin behar dugu. Putz egiten baldin badugu gehiegi, ateratzen zaigu soinu txarra. Bai? Bueno, bigarren esaldia. Lehenengo pentagrama, esan dugu, ezta? Lehenengo pentagramako azken nota, bigarren esaldiaren hasiera dela. Orduan, sol, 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 bos, sol, bai? Normalean esaten duzue, bakarrik lau daude, ezta? Ez, bos, lehenengo pentagramaren bukaeran agertzen zaigulako sol bat. Eta sol hori da, pues esan dudana, lehenengo, bigarren esaldiaren hasiera, bai? Sol, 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 do, do, mi, sol, fa, mi, re, do. Bai? Lehenengo do horretan bukatzen da bigarren esaldia, bale? Orduan, bost, sol, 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 do, goiko do, do, mi, sol, fa, mi, re, do. Horrelako zerbait, bai, hori izango litzateke bigarren esaldia. Sol, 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 do, do, mi, sol, fa, mi, re, do. Vale? Bueno, joko dut bigarren esaldia berriro. Bai? Bigarren esaldia. Orain, do, re, mi, fa, mi, re, re, do, re, mi, re, do.
eta hor bukatzen da hirugarren esaldia, bai? Do, re, mi, fa, mi, re, do, re, mi, re, do. Bakarrik eskuinarekin egiten dugu hori, bale? Ezkerra itxita egon behar da, bai? Ezkerrarekin ixten ditugu zulo hauek, bai? Kontuz, ez mugitzeko ondo itxita, bai? Eta do, re, mi, fa, mi, re, do, re, mi, re, do. Hiru hatz hauek, bai? Eta fa, do, re, mi, fa, mi, re, do, re, mi, re, do. Bale? Kontuz, haize gutxi. Bai? Hori da, hirugarren esaldia. Laugarren esaldia, berdina. Do, re, mi, fa, mi, re, do, re, mi, re, do. Abestian esaten da, ez goaz lanera, bai? Eta hor bukatzen da, laugarren esaldia, bai? Ez goaz lanera. Vale, alferra denez, pues, ez du lanera joan nahi. Orduan, do, re, mi, fa, mi, re, do, re, mi, re, do, da hirugarren esaldia, eta berriro errepikatzen da, do, re, mi, fa, mi, re, do, re, mi, re, do. Non doaz arnazketak? Pues esaldien artean, bai? Sol, do, mi, sol, fa, mi, re, mi, do. Arnazketa. Sol, do, mi, sol, fa, mi, re, do. Arnazketa. Do, re, mi, fa, mi, re, do, re, mi, re, do. Arnazketa. Do, re, mi, fa, mi, re, do, re, mi, re, do. Eta bukatzen da. Hainbat aldiz, errepikatzen da bestia, hainbat aldiz, musikarekin egiterakoan, pues 4 aldiz errepikatu behar dugu esaldi, abestia. Gero, azterketa bat egiteko, edo, bai, bakarrik egiten dugu behin, listo, bai? Baina, gero, jotzen dugunean, pues 4 aldiz errepikatzen dugu. Blogean agertzen den audioa, bai, audioan, 4 edo 2 aldiz, ez dut goratzen ondo, baina errepikatzen da, bale? Orduan, bukaeraino, iritsi behar gara, eta gero hasieratik berriro errepikatu behar dugu, bai? Bueno, joko dut musikarekin. Hasiera batean, entzuten da klaketa bat, bai? Bat, bi, 3, 4, eta hasten gara, bale? Venga, hasiko gara. Bueno, eta hau izan da dena. Bueno, praktikatu, bai, ikasi, esaldi, ateratzen zaizuenean ondo, nota guztiak ondo, artikulazioa ondo eginda, bai, soinu polit bat, soinu eder bat lortu behar duzue, ateratzen zaizuenean ondo, musikarekin, bai? Eta hurrengo bideora arte, eta momentu horretar arte, ondo joan dadila, bai? Venga, agur!